Kaixo, beste ariketa bat proposatzen dizuet, jarraitasunari buruzkoa. Apur bat berezia da, kontuz ariketa honetan. Badaukagu, tarteka edo zatituta dagoen funtzio bat, eta jarraitasuna ikasi behar dugu, bale? Zer gertatzen zaigu? Tarte bakoitzean funtzio razionala dago, bale? Orduan, tarte hau da menos infinitotik 3 punturaino, bigarrena da 3 puntutik infinitoraino, baina tarte bakoitzean funtzioa razionala da, bale? Orduan, guk beti hasten gara kalkulatzen ia funtzioa jarraia den tarte bakoitzean. Orduan, lehenengo tartean, funtzioa da razionala, orduan behekoa berbi egiten dugu, eta isa 2 puntuan funtzioa ez da jarraia izango. Bale? Hori beti egiten dugu funtzio razionalekin. Bale? Bueno, gure intervaloa, gure tartea da menos infinito 3 punturaino. Orduan, 2 puntua badago sartuta intervalo honetan edo tarte honetan. 3 egongo litzateke hemen, 2 egongo litzateke hemen, menos infinito egongo litzateke hemen, orduan gure puntua badago tartean sartuta. Orduan, kontutan hartu behar dugu lortu duguna, kontutan hartu behar dugu, eta orduan, puntu horretan, x 2 puntuan, f de x ez da izango jarraia. Vale. Bigarren tartean, gauza bera, funtzio razionala da. Orduan egiten dugu behekoa berdin 0 eta despejatu egiten dugu. Orduan, isa 3 biren bada, funtzioa ez da jarraia. Zer gertatzen zaigu? Gure tartea 3 infinitora doa. Orduan, 3 puntua egongo litzateke hemen, infinitoa hemen, eta 3 biren egongo litzateke aurrean, ez da egongo gure tartean. 3 biren ez dago 3 infinito tartean. Orduan, ebazpen hau ez dugu kontutan hartu behar. Ez dugu kontutan hartu behar. Orduan, orain arte guk tarte bakoitzean izan ditugu funtzio jarraiak zirenak beti. Orain, tarte bakoitzean badago ezjarraitasun puntu bat. Orduan, puntu horiek konprobatu behar dugu ia ikasten ari garen tartean dauden ala ez. Kasu honetan, x berdin 2 badago ikasten ari garen tartean. Eta x 3 biren ez dago ikasten ari garen tartean. Orduan, ebazpen hori ez dugu kontutan hartu behar. Eta orain falta zaigu jakitea ia 3 puntuan funtzioa jarraia den ala ez. Eta hor betikoa egin behar dugu. Kalkulatu behar dugu funtzioaren balorea 3 puntuan. Horretarako ordezkatzen dugu lehenengo tartean. Berdintasuna dagoen lekuan. 2 zati 3 minus 2. Eta hori da bat. Vale. Gero kalkulatu behar dugu limitea x 3 punturaino hurbiltzen denean ezkerretik, isa 3 baino txikiagoa denean, ordezkatzen dugu lehenengo tartean, eta hori da bat. Kalkulatu behar dugu limitea x 3 zenbakiraino hurbiltzen denean eskumatik, hau da, isa 3 baino handiagoa denean, ordezkatzen dugu bigarren tartean, eta hau da, 9 zati 3, hau da, zatiketa egitean, hau da 2, 2 zati bat, orduan 2. Eta hau da 3, bale? Orduan, ebazpenak ez dira berberak, orduan funtzioa ez da jarraia x 3 puntuan. Orduan, zein da gure ondorioa? F de x jarraia da, zenbaki erreal guztietan, minus 2 puntuan eta 3 puntuan. Eta 3 biren kasua ez dugu kontutan hartzen, tartean ez dagoelako. Bale? Orduan, kontuz ariketa honetan, Venga, hurrengo bideoan ariketa gehiago. Eskerrik asko, agur.